Euskal Herrietako adineko jendea elkarrizketatu eta euren euskara eta bizipenak jasotzen dituzte proiektu honen sustatzaileek. Internet bidez informazio guzti hori herritarren artean zabaltzen dute. Ahotsak.com webunearen bitartez egiten duten lanaren zatitxo bat erakusten dute. Egitasmoa hobe ezagutzeko Ibarrera joan ginen eta hauxe kontatu zigutena. Ahotsak.com da ba, Euskal Herriko hizkerak eta ahozko ondarea jasotzeko proiektu bat. Herriek herri gabiltza, bideokamarerekin, jende nagusia ba, 70, 80, 85 urtetik gorako jendea hartu eta beraiekin elkarrizketak egiten ditugu. Eta horrela jasotzen dugu bai, herri bakoitzeko euskara, hizkerak, euskalkiak eta jasotzen ditugu, herri bakoitzeko ezaugarriekin. Eta horrekin batera jasotzen duguna da ahozko ondarea, ez? Hau da, herri bakoitzeko historiak, historia hurbila, herriko memoria historikoa eta bar. Proiektu martxan jartzeko orduan batez ere Badiardu Euskara Elkartearen eskutik sortu zen, ez? Elkarteak Deba Ibarreko herrietako herri hizkerak eta jasotzea du helburu eta orduan hasi ginen gure inguruko herrietan eta ba, lekukotasuna jasotzen. Eta gutxinaka gutxinaka zabaltzen joan da eta horrela sortu zen ba, Euskal Herriko Ahotsak proiektua. Guztiok gara euskaldun. Ikusi genuena zen guretako oso garrantzitsua zela proiektu ireki bat izatea. Bai, jasotzen genuen guztia modu irekian eta zabaltzea, hau da, interneten jarri jasotako lekukotasunak, edozeinen esku, doan jakina, lizentzia librearekin jartzea, hori zen helburuetako bat, eta beste bat zen jendearen ekarpenak ere jasotzea. Webguneak eragin handia izan zuen ba, proiektua zabaltze horretan, bueno, webgunea publiko egiteak, eragin handia izan zuen. 2007-2008 hor aurkeztu zen ahotsak.com webgunea eta ba, izugarrizko harrera izan zuen, gu harrituta, bueno, harrituta edo ba, ordura arte pixkat eskutuan egiten genuen lana, ba, erakutsi genuen jende aurrean eta oso harrera ona izan zuen jendearen aldetik, ez? Ba, eskaera jaso genituen, ba, nahi zutela egin ez dakit nun herritan, grabatzen nahi zutela, beste norbaitek ba, bere amona grabatzen nahi zuela, edo jendea prestatu zen voluntario ba, transkrizioak egiteko, laguntzeko, eta bai, horrek eragin handia izan zuen ja Euskal Herri mailara zabaltzeko. Herri bat dugu osatz. Momentu honetan gutxi gora bera, ba, 50 udaletxe ingururekin daukagu lankidetza hitzarmena, eta beste 50 euskara elkarte eta kultura elkarte, ikerlari eta barrere ba, proiektuan murgiluta daude, ez? Beraien materiala utzi, zero neurri batean proiektuari laguntzen. Eta hori da gutxi, guretako ba, garrantzitsua dena, ez? Proiektu ireki bat izatea eta jendearen parte hartzea, herritar guztien parte hartzea bultzatzea. Jende asko prestatu da laguntzeko, bai lekukoak topatzen, beraien grabazioak ematen, transkrizioak egiten, etxekoren bat elkarrizketatzeko ba, esaten, eta orduan nik uste bai, desberdina dela sarean dagoelako, eta ematen du horrela dela taldeko lan bat edo laguna askoren artekoa edo bai. Jasotzen baldin baduzu, baina ez baduzu ezer eskaintzen, zure lana ere ez da ikusten eta jendeak ere eskatzen du, ia, grabazio egin duzu eta orain zer, ez? Orduan egiten duguna da lanketa bat. Oraindik jakina hau grabatu dugu eta hauxe landu dugu, ez dago parra. Baina saiatzen gara, ba beintzat istunik honenak, herri bakoitzean gutxienez grabazio bat edo bi edo gutxi batzuk lantzea. Falsan desantzen behetik esaten zen Axilko, zenbatu me daukek eta bost. Herria libre dira, zurtandikatigu. Ikusten dugu belaunaldian aldaketa handi badagoela, azkenengo 40, 50, 60 urteetan gizartea, Euskal Herriko gizartea, baina oroar mendebaldeko gizartea erabat aldatu dela. Eta orduan hor daukagu belaunaldi bat, aldaketa horren aurretik jaiotako belaunaldia, gainera hegoaldean ba, gerrarekin gutxi gora berako izitzen duena. Eta jaio ziren ba, Euskal Herri, beste Euskal Herri baten, eh? Zera bat ezberdina zen mundu baten. Bai ohitura aldetik, bai hizkera aldetik, ezaugarri guztietan, ez? Izakeraz, ez dakit umilagoak dian eurak edo, baina beti izaten dute ba, beraiek bizi ziala askoz ere konformistagoak ziala, ez?
gaur egun dena daukagu eta dena nahi dugu. Eta lehen ez aukaten ezer, baina beti izaten dute pozik bizi zirela. Naiz eta ba, bizimodu oso gogorra eraman, esaten dute beraiek gustora eta pozik bizi zirela. Nore gadintu batzuk sari, tatu kola, metro aterdi, bi metruk lasotza. Askotan, lanbide bat izan dutenek edo gizonezkoen normalean, ez da, lanbide bat izan dutenek edo ba, normalean, ba, bueno, beraien burua baloratuago daukate, baina askotan etxeko andre izan direnek eta beraien gana joaten garenean beti izaten digute, baina nik zer kontatuko dizut, nik nire bizitza guztian ez dute zer egin, nik zer kontatuko dizut, ez? Pentsatzen dute ez daukatela ezer kontatzeko, eta gero hasten dira eta egon daitezke orduak eta orduak, ze, klaro, bizimodu osoa eta zenbat gauza bizi izan dituzte, zenbat lan egin izan dituzte, baina beraien pentsatzen dute ez dutela lanik egin. Eta azkenean beraiek dira lan gehien egin dutenak igual, eh? Lan koste zure azban biagaze. Iruroita marlaroi urtetik gorako jendea kontatzen duena, ja, irurogei urtetik berakoek ez dutela kontatzen. Eta kontatzen duten ez dutela berdin kontatzen. Ez kontatzeko modua eta ez erabiltzen duten euskara, ez? Orduan gure oraingo lehentasuna hori xe da, batez ere grabazioak egin eta belaunaldi horren lekukotasun hori jaso. Altxorba da, ez, iztun bakoitzaz, beraiek bizitakoa ba, guk ez dugu ezagutu hori lehenengo pertsonan, ez da, orduan nik beti izaten diet beraiei, lasaitzeko eta hasieran behar bada urduri daudenan izaten diet, ezke, beti izaten diet, zue kontatutakoa guretzako pelikula bat ikustea bezalakoa da. Guri eske oso zaila egiten zaigu sinestea hori hola sanik. Edo sei urtekin sagardotegi batera lanera joan zen emakume bat. Ba, hori eske gaur egun esatea eske ez sinestekoa da edo 12 urtekin ume zain beste baserri batera. Bera umea izan da, ez? Beste ume bat zaintzera eta halako kontuak eta beste milaka kontu horren antzekoak ba, askotan guretzako ez sinestekoa dira. Orduan, beraiek daukaten bizipen hori eta altxorba da eta horrekin batera baita beraien hizkera ere, ez? Bila dira garrantzitsuak, ez? Kontatzen dena eta kontatzeko modua. Da Durangoko bonbardeoa gogorrena, orduan txiki izan, ordurako ja Durango motaia zituen hile batzu lehenau, bi ero, hiru lehenau, ero. Gutxi gora bera egiten duguna da, lehenbizi, lekukoak ezagutuko dituztenen gana jo, udalak izaten dira, euskara elkarteak, kultura elkarteak, askotan zaharren egoitzak, abadeak eta ere onak izaten dira. Orduan beraien gana joan eta eurerik esan ia, herrian jaio eta bizitako jendea eta batez ere hitz egiteko prest dagoena eta buruz ondo dagoena eta zer kontatu izango duena, ba, zerrenda bat egiten dugu. Eta horren arabera zerrenda horretatik eta lehentasun moduan jartzen duguna da, ba, adinekoa izatea, gero auzo asko baldin badaude herri baten, auzo guztietako lekukotasuna jasotzea, auzo bakoitzak ere askotan bere historia txiki izaten duelako, eta gehienetan nik uste dute jende ona aurkitzen dugula, ez? Nik uste dute oso kontalari ona daudela. Elkarrizketako egiteko orduan, guretzat klabea da, elkarrizketatzailea herri horretako edo inguruko izatea. Guga bizitzen lantxo bat Euskal Herri osoan, eta Tolosaldean elkarrizketak egiten dabilena, Tolosaldekoa da. Eta Goierrin dabilena, Goierrikoa da. Eta aurrekoak, gerra denporakoak eta gerra astekoak, bat ez biorrek. Bizkaian eta Bizkaiko herri batzuetan, Giputx bat joan ezkero, bizkaitarra hasiko da bere hizkera pixkat moldatzen, jasotzen, baturantz jotzen, eta ez bakarri Bizkaian, beste eskualde batzuetan horrela gertatzen da, ez pixka baturako, batua, kotxartean, ez, horrelako joera bat izaten da, eta hori da ez duguna nahi, ez, eta gero eroso sentitze hori, ez, eta elkarrizketatzaileak galderak egiteko orduan, eta herriko historia ezagutzeko orduan, eta beti bertako izatea, inguruko izatea hori derrigorrezkoa da. Herri hizkera ezagutzeko zer hobe entzutia daño, ez? Nola gogoratzen dituzu umetako garaio jokola jaio eta baserrian jende asko? Badaukagu galdetegi orokor bat, herriko bizimodua, lehengo herria nolakoa zen, jaiak, ohiturak, eskolako kontuak, pixkat hori izaten da hasieran berotzeko eta iztuna ere pixkat lasaitzeko erabiltzen ditugun galderak, eta gero bakoitzarekin aldez aurretik ere saiatzen gara perfil txiki bat egiten, bueno, ba, hau txirrindularia izan zen, ero baserritarra da, ero arrantzalea, edo bueno, bakoitza bere ezaugarria ditu, ez? Eta orduan horren arabera egiten dizkiogu, prestatzen ditugu, ja, galdera espezifiko batzuk iztun bakoitzean ditzen.
Pasarterik onenak dira gero aukeratzen ditugunak eta batez ere horiek dira interneten jartzen ditugunak, ez? Gero kasu batzuetan iztunak berak ere kontatzen dizkigu gauza batzuk eta esaten digu, hau kontatuko dizuet, baina ez erakutsi inori. Hori ere eskutatu egiten dugu. Ero gu geuk ere batzuetan ikusten dugu, ez? Hau kontatu diguna hau hobe izango da ez erakustea, ez? Eta horrelakoak ere badaude. Gu metodologia hasieratik geneukan ja zehaztuta, ze bueno, azkenean ba zinta batekin lan egiten duzunean, ba bueno, erreza izan daiteke jakitea zer dagoen zinta horretan, baina ja milaka zinta dituzunean, ba hor dagoen informazioa kudeatzeko ba zerbait metodologia bat behar da, ez? Grabazioak bideoz egiten ditugu, baina horrekin batera grabazio zarrak ere jasotzen ditugu, ez? Edozein formatutan etor daitezkenak. Orduan digitalizatu egiten ditugu eta denak lantzen ditugu metodologia berdinarekin. Hasiera batean katalogatu egiten ditugu grabazio guztiak, kode bat ematen diegu, errika antolatzen ditugu eta bueno, hasiera batean datuak sartzen ditugu interneten, ba zintaren inguruko datuak, iraupena, zein den bertan agertzen den islaria eta gero islaria horri egiten diogu fitxa, bere biografia txiki bat, nungoa den, jaiotu eguna, eta bar, bueno, grabazioa katalogatuta dagoenean, baina lanketa etortzen da, grabazioen lanketa. Eta egiten duguna da, zinta bakoitza minutuz minutu laburtu. Orduan, minutuz minutu laburtzen dugu, bueno, minutuz minutu baino, ba, pasadizo bat edo historia bat kontatzen du, eta gaia aldatzen duenean, ba, bueno, beste pasarte bat. Orduan, zinta bakoitza pasarteka banatuta gelditzen da, ba, ordu bete inguruko zinta baten 20-30 pasarte irtetzen dira, 2-3 minutuko pasarteak, eta gero pasarte horiei lehentasun bat ematen diegu, ba, interneten jartzeko modukoak diren, edo eskutatzekoak diren, edo baloratu egiten dugu, eta horrekin batera gai kode batzuk jartzen dizkiogu, ba, gero interneten gaika bilatu ahal izateko, ba, gerra hitz egiten duen, edo irakasle eskola kontuak, edo irakasleak, edo dena delakoa. Ba, 180 bat herritako grabazioak daude honezkero, 3000-tik gora lekuko agertzen dira, eta zintak ere, bueno, ba, 4000-ko kopurua pasatu dugu duela gutxi, 4000-garren zintak katalogatu genuen duela gutxi, eta ba, pasarteak 27.000 edo uste dut, eta 7.000 pasarte inguru daude kontsulta gai, ba, laburpena edo ikusteko, ez? Pasadizo edo kontakizun, eta 7.000 pasarte. Proiektu hau dago zuzenduta edozein herritarrentzat, ezta? Azkenean, bueno, interesgarria izan daiteke, ba, edozein pertsonarentzat momentu konkretu batean, baina bai, gero uste dugu ba, edozein ikerlarirentzat ere interesgarria izan daitekela, eta ez bakarrik filologoentzat, ze ba, historia aldetik ere ba, kontu pila bat agertzen dira hor, etnografia gaiak agertzen dira, hori mila ohitura, lanbide zarrasko aipatzen dira, nola egiten ziren, ez dakit, oso gai desberdinak agertzen dira, eta nik uste dut ba, hori, edozein ikerketa egiteko edo interesgarri izan daitekela. Eta 2008an esan genuen, 4-5 urtean, 2012-ko, ia gutxienez herri bakoitzean, euskal herri bakoitzean, grabazio bat eginda daukagu. Bueno, ondo bideratuta dago, ez dakit helduko garan horretara, lurralde batzuetan, ba, Gipuzkoa osorik harrapatu dugu, Araban herri euskaldunak, hau da, euskaldun zarrak dituztena ba, gutxi dira, Bizkaian ere nahiko horreatuta daukagu, beste lurralde batzuetan gutxiago, baina helburua, nik uste dut oraindik ere horixe dela, ez? Gutxienez lekukotasuna jasotzea herri bakoitzean. Lagundu nahi diguzu, ze eratan lagundu daitekeen, ba, bai transkripzioak egiten edo berai etxean grabazioaren bat baldin badu norbaitek eta hori eman nahi baldin badigu, ba, webunetik bertatik jar daiteke harremanetan gurekin. Gainera beti esaten dugu, ez? Norbaitek grabazio zarren bat baldin badauka etxean, ba, azkenen guk egiten duguna da grabazio hori digitalizatu eta berari itzultzen zaio bai originala eta kopia digital bat. Orduan gu bakarrik gelditzen gara kopia batekin. Orduan, bueno, nik uste dut ba, grabazio zarrak azkenean bestela etxean dauzkagunak denborarekin galdu egiten dira eta bueno, bai, tenbide bat zaiteko. Zuek oso ondo tratatzen dituzue eta kalterik gabe. Mimo haundiz, bai.